Irakurketa errazak ze zaugarri ditu edo. Zuek hartzen badezu irakurketa errazeko liburu bat, zabaltzean ematen du poesiaren itxura duela edo, ze lerro etenak dira, eta badirudi, poesia. Baina, irakurtzen badezue, ikusiko dezue, testu arrunta dela, zentzurik onenean esan da, arrunta, irakurketa errazak esaten duen gauzatako bat da, asko zerraxago. Ulertzen dela, adibidez lerro bakoitzean esaldi bat jartzen bada, edo esaldiaren zati ulergarri bat, arnazaldi batia, nolabait ari zara irakurtzen, eta ez dezu, uste danok jasan ditugula, hola lau, bost, 10 lerroko esaldi bat, ez dakizuna nor ari dan, nori ari zaion, eta ulertzeko 10 aldiz irakurri behar dezu. Orduan, irakurketa errazak hasteko, formalki ja zabaltzen badezu liburua, ikusten dezu, arnasa hartzen duela testuak askoz gehiago. Gero, iaia zenari kasu egitea da. Teknizismorik gabeko erabili hitz xumeak, hitz munduko historiako idazlea handienetarikuek oso hitz txikiak erabiltzen zituzten asko. Kontua da gero, historiak edo lotzeko moduak bikainek, zoragarrik, liluragarrik zirela. Baina hitzak beraiek, gero testu batzuk daude hitz potoloz beteta, eta ulertzeko kriston lan hartu behar da. Orduan, irakurketa errazan, bultzatzen da, logikoa dan bezala, gauza bat hitz txikiagoekin esan badezakezu, horrek balio emango dio testuari. Orduan, saiatu, hitz xumeak, ulertzen diren hitzak erabiltzen, saiatu, adibidez, historio bat jira eta buelta ibili beharrean aria, saiatu albezain lineal egiten. Saiatu, flashback edo ez, atzera juten danean historioa, saiatu egoten bada oso garbi azaltzen, saiatu ez egiten horrelako asko, ze hori ere askotan irakurtzen naizea liburu bat, eta batian, baina norari da, nora junda, orduan irakurketa errazan azpimarratu egiten da. Kontuz, kasu eta erne horrelakoetan, errepikatu behar bada zerbait, ez dago problemarik, baina hori bizitzan zehar ere bai. Zerbait importantea errepikatu behar bada, asko sobeto, edo metaforak. Metaforak erabiltzen badira ukigarriak. Zaten badezu, harria bezain gogorra erresu ulertzen da, edo norentzat ikastetxoa izan, ulertzeko arazoak izan, esaten badezu oso metafora hola xelebre, iskutu, behar bada beste testu mota batentzat edo poesierentzat edo guztiz ederra izan daiteke, baina kasu honetan bultzatzen da ulertasun zuzena, nolabait, eta estiloa ere zuzena, subjuntiboak eta esaldia albezain zuzena, albezain simple albezain ekintza, erabat jun behar du goxoan eta atzera egin beharrik izan gabe. Edo irudirik baldin badago, zate baterako, irudia abstrakzio puntuak ere saiatzen dira saiesten, eta esaten dute albezain figuratiboa, ez albezain ulergarria eta testuari lotua. Testuan esaten bada gauza bat eta irudian auskalo lotura zuzenik ez duen zerbait, kontuz. Kasu honetan, errestu egin behar da. Orduan, testuan agertzen dana eta irudian ikusten dana, irudian garbi, izan leike ilunagoa, izan leike jolasa, hori da sortzearen alde ederra. Ematen du esaten ari naizen hauek direla mugak sortzeko, talderantziz. Sormenean, azken batien, zuk baldin badezu, imaginatu, arkatza, ez? Lapitza daukazu, margolari on bati lapitz hori ematen badiozu, koloreri gabe, ez dakize, pintzeli gabe, horrekin mirariak ingo ditu. Beraz, laburrean, irakurketa errazak planteatzen du, hola, sistema jakin bat, testuak simplifikatzeko, baina gero hor, daukazu, erabat librezea, zure sormenarekin edo, nahi dezuna egiteko. Aukera infinituak dituzu. Eta, psikologikoki zentzu horretan berpentsatzea kontatzen ari naiz, ulertu behar euskeraz ari naiz, badakit zenbaiti kosta egiten zaiola, saietuko naiz erresten. Eta horrela, lortu leike, lehen aurrera pauso horiek bestela igual sekula ingo zituztenak, hoien ondoren, batzuek emozio hartuko dute eta hor geldituko dira, baina beste batzuk esango dute, orain beste erabateko liburuak edo irakurri ditzaket. Azkenin da, dana bezala, mendi tontor batea iko nahi baldin badago, apurka egin behar dugu. Jata salto egiten badagora, bertan geldituko gara, Ikaroren moduan
egoak urtu zitzaizkonean da erori zanean. Irakurketa erraza iruditzen zait, oso sistema interesgarri eta beharrezkoa, eta saiatuko naiz pixka bat horretaz hitz egiten zenbait bideotan.